Kaixo eta ongi etorri Euskal Herriko dantzari eguneko emanaldi nagusira. Gaur Oiartzunen Euskal Herritik etorritako 34 talde elkartu dira, bakoitza bere lurraldeko dantza eta folklorearen aberastasuna erakutsiko digularik. Beraz, Euskal Herritik dantza bidaia ezin hobea disfrutatzeko aukera izango dugu guztiok. Gehiegi luzatu gabe has gaitezen dantza emanaldiarekin. Bizkaiko taldeek lehenengo saioa honetan eskainiko dizkiguten dantzak hauek dira, dantzari dantzako dantza hauek. Agintariena, sortzinango, ezpata joku txikia, banangoa, makil jokua eta txontxongiloa. Dantza hauei buruz esan, dantzari dantza bezala ezagutzen den zikloaren barne dauden dantzak direla. Durangaldeko herrietan Abadino, Berriz Garai, Jurreta, Izurtza eta Mañarian du ziklo hau honek bere jatorria. Jaiegunetan dantzariek udal eta elizagintariekin batera egindako prozesio ondoren eskaintzen dira herriko plazan. Agintariena deritzon dantzarekin hasten dira, herriko bandera airean astinduz. Ondorik tartekatu egiten dituzte erremientari gabeko dantzak. Amaitzeko txontxongiloa dantzantzen dute, eta momentu batean dantzarietako bat altxatu egiten dute beste dantzariak haren inguruan dantzan jarraitzen dutelarik. Ongi etorria beraz, eman diezaiogun Bizkaitik etorritako dantza taldei, Trapagaraneko danetarako danok dantza taldea, Ugaoko etorki dantza taldea, Bilboko gaztedi dantza taldea, Getxoko itxasargia dantza taldea, Usansoloko oinari dantza taldea, Astrabudua Erandioko trabudu dantza taldea eta Ortuellako Urioste dantza taldea. Aurrera ba, Bizkaiko dantzariak.